Kaixo familiak, orengoan kontatuko dizuegu ipuin kontaketetan, ipuinak kontatzen hasi aurretik, nola egiten dugun errituala eta zergatik egiten dugun motx-motxean. Begira, erritual txiki bat egiten dugu, hau da, hitzen eta keinuen errepikapena, guk eta publikoak, batez ere lortu nahi dugulako denok bidaia kolektibo bat egitea, elkarrekin bidaia bat egitea ipuinen munduetatik barrena. Eta horretarako egiten ditugu errepikapen hauek. Beraz orain, gonbidatu nahi zaituztegu gurekin errepikapen hau egitera eta gero ipuina kontatzera. Prest zaudete? Ea ba, denok jarri beharko dituzue atzak begien azpian eta hasiko gara. Goazen! Begiak ikusteko eta gora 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 irudiak bueltak hasi arte belarriak entzuteko eta gora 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 soinuak dantzan hasi arte sudurra ea denok fuerte, fuerte, oh, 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 txiz! Usaintzeko, eta gora, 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 usaiek, ukitzen gaituzten arte. Ahoa, kontatu, dastatu, eta musukatzeko. Eta gora, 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 zapore guztiak, guregan egon arte. Eta azkena eta garrantzitsuena, zer dugu hemen? Bihotza. Eta bihotzak, maitatzeko eta bizitzeko balio du. Eta ea denok azkeneko aldiz gora, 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 gora. Maitasun guzti horrek, besarkatzen gaituen arte. Asteragoaz.